bizitan haustear da. Unea da, garaia da. Marko Garziak irlaini minontan zuen egintzetan inoiz agertuko iten biten bila dauden herriutan xume guztien lurretan eraikitzen suntsitzen erabaki libreak hartzen arguiatuz, kutsatuz eta isiltzen.
betzen bueltan dira. Gutxi bada ere ustu naiz doinuz kantu hau zuretzat. Naiki dugu amets bat, ez izan bedurrik ilupetan garenean. Desioen ezinak, oasi bazara, nire desertuak. Oasi bazara, loa pribatu egin dut nire gau bakartitanetan. Urrun egoteak sortzen diran utxunean, asetu ezina baita. Gutxi bada ere ustu naiz doinuz kantu hau zuretzat. Naiki dugu amets bat, ez izan bedurrik ilupetan garenean. Desioen ezinak, oasi bazara, nire desertuak. Oasi bazara. Zinez da, zure barneko dizira, zorionez beteriko gunean pizten dituela. Desioen ezinak, gutxi bada ere ustu naiz doinuz kantu hau zuretzat. Erraikiko dizut bizi ametsen modua, ez izan bedurrik ilupetan garenean. Desioen ezinak, oasi bazara, nire desertuak. Oasi bazara. Erlojuaren orantzak geldi ezin ontan, gogora ekarri ditut nire ondora. Ustekaben zerkaren eman zigun aterpe hura, bezalako momentuak nostalgia. Irankaneko ume txikia, itzuliko ez den inozentzia. Behin esan zenidan arrazoi zenuen, aro bakoitza azte zinatela. Izango naiz une berrien zain, esperoan izango naiz. Aro berria da izango naiz, une berrien zain, esperoan izango naiz.
ez du egiten izana, izenak ez du